Konfinamenduaren 3. astea bete dugu da. Kezka guztien gainetik, egoera zail honen aurrean, gaixorik dauden pertsonei eta haien familiei doakie gure besarkada eta babesa. Bai COVID-19 kutsatutakoei eta baita ere bestelako gaixotasunak pairatzen dituzuen gainerako guztiei. Gure animoak eta indarra helarazi nahi dizkizuegu. Konfinamenduko une gogor hauetan, zarauztarrak erakusten ari zeraten konpromisoa, erantzunkizuna eta elkartasuna eskertu nahi dizkizuet. Badakigu guztiontzat egoera guztiz aldrebesa dela, baina barneratu da daukagu beharrezkoa dela etxean geratzea eta osasun erakundeen eskaerak betetzea. Zenbat eta hobeto egin, orduan eta lehenago aterako gara egoera honetatik. Alarma egoera deklaratu zenetik, Zarauzko udaletik jarrera proaktiboa izan dugu sozialki ahulenak diren pertsonen eta kolektiboen babesgabetasun egoerak identifikatzen saiatzeko eta aurre hartzeko. Egoera ahulean edo gizarte bazterketako egoeran dauden pertsonekin eta familiekin harremanetan jarri gera, beraien oinarrizko beharrei erantzuteko. Astean, 250 dei inguru egiten ari gera gizarte zerbitzuetatik. Eta naiz eta hainbat udal eraikinen ateak itxita dauden, Zarauzko udalak zarauztarren zerbitzura lanean jarraitzen du. 010 telefono zenbakitik, asteko egun guztietan zarauztarren beharrei erantzuteko udalaren antolakuntza birmoldatu dugu. Asko dira, udal kudeaketa aktiboki mantentzeko telelana egiten duten langileak. Osasun krisia kudeatzeko gabinete teknikoa sortu da udalean. Talde politiko guztietako ordezkariek osatzen duten bozeramaile batzordea, bideokonferentzia bidez batzartzen da egoera honen kudeaketaren gertatzen ari den guztiaz informazioa partekatzeko. Badakigu ekonomikoki garai latzak datozela. Aurrekontua berregite lanetan ari gera, gure herritarren ongizateari eta beharrei lehentasuna emanez. Erakunde guztiok modu orekatu eta koordinatuan erantzun behar diegu krisialdi honen ondorioei. Aldegun neurrian ekonomiaren bultzadari gure karpena eginez. Udalak jada hartu ditu hainbat erabaki datozen hilabeteetan tasak ordaintzeko epeak luzatzeko eta errazteko. Era berean, jarduera eten eta derrigorrezko itxiera jasaten ari zeraten merkatari, ostalari eta txikizkako bestelako jarduera ekonomikoei laguntzeko diru laguntza fondo bat prestatzen ari gera. Garai gogorrak datoz, baina elkartasunez eta lanarekin zalantzarik ez, aurrera aterako gera.